Eskumen nintzela, etzen, kale mailan etzen euskararik existitzen. Gasteizko lehen instituto euskalduna, 88koa da, Koldo Mitxelena. Gaur egun pentsasazu zer den olabide ikastola 1600 edo ez dakit zenbat ikasle dituen momentu hontan. Zugarria izan zen, B eta D ereduak zegoerak ere izan dute eskola publikoetan. Badago lan bat, elkarte, herri mugimendu. Nik ustote ertzainak taldiak zabaldu zuela bide potente bat. Eta uste dut euskararen kontrako jarrera gaur egun oso txikia dela. Erdaldunan jendeantzat ere uste dut euskan presentzia ohikoagoa egin dela, ez da? Gasteizkoa zara? Eta hori lehenengo aldian da? Segundo, Lau erabarretatik bik ulertzen dute zora bere euskeraz, eta bat euskalduna da, elebiduna da. Araba asko aldatu da, eta Araba eta Gasteiz nik esango nuke hemen gutxira ez guztiz euskaldunak, baina euskaldunagoak bai izango direla.